Ni Garazi naiz eta ni 2 urte eta terdi dago jolasten tenisera. Ni Maitane Kuadra naiz eta 4 urtetik nago tenisean jolasten. Ni Sare naiz eta 6 urte daramat tenisean jolasten. Ni Noa Lamendi naiz eta 6 urte nituela hasi nintzen tenisean jokatzen. Oso ilusionatuta gaude Euskadi jokatzen ari garelako. Tenisa pizkatxo bat individuala da, baina Euskadikoa guztio jolasten dugu eta oso pozik gaude. 3 egun entrenatzen dugu eta ni Arabako txapelduna naiz, 12 urteko mailan eta Garazi subkampeona. Gustatuko litzaidake aipatzea, niretzako pertsonalki oso polita dela neska hauekin jolasteaz, daramat haiekin 6 urte inguru, orain dituzte 10-11 urte, eta hori niretzako oso polita da ikustea nola hasi diren eta nola hobetu duten tenislari eta pertsona moduan, eta hori etorkizun hurbil oparoa uste dute izango dutela.